Gaueko 8:05, jada badakigu zein izango den Laso eta Albisu eta Elordi eta Zabaleta bikoteekin batera finalerdietan izango den beste bikotea. Altuna eta Ezkurdiak osatzen duten bikotea izango da. Favorito ziren gaur Zabala eta Martijaren aurka, Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatu duten binakako txapelketa nagusiko lehen kanporaketa honetan, eta 22 eta 12 irabazi diete Logroñoko aurrelariari eta Etxeberriko atzelariari. Biek ala biek azken jardunaldian, Ligaxkako azken jardunaldian irabazi egin zuten, batetik Altunak eta Ezkurdiak Donostiako Atano 3. Partida erabakigarria izan zuten, ezpaita berdina 4. edo 5. geratzea. Larrazabal eta Eskirozen aurka irabazi zuten, Eskirozen Mari Ezkurrenaren lekuan jokatu zuen, eta horrek eman zien 4. postu horretan sailkatzeko aukera. Eta bestetik Zabalak eta Martijak ez zuten ezer jokoan azken jardunaldian, sentsazio honekin playoffetara iristea soilik, eta irabazi egin zieten baita ere Larri, Peña eta Imazi. Peñak Iñaki Artola ordezkatu zuen orduko hartan. Gaurkoan hasieratik Joseba Ezkurdia ikusi dugu, besteetan baino erosoago esango dugu. Hasiera bikaina eman dio partidari Arbizuko aurrelariak, eroso ikusi dugu kantxan, airez eta sartzen, baina botez ere pilota ongi luzatzen, Julen Martija beti bezala egoki, eta Altunak eta Ezkurdiak gaur jakin dute Javi Zabala nola mugitu. Orain arte Zabala asko sartzen ikusi dugu, gehienetan haizea alde izan duela, eta gaurkoan guztiz kontrakoa izan da. Sartu baldin bada ere, Altunak eta Ezkurdia jakin izan dute nola jokatu, eta asko sufriarazi diote Naiarako aurrelariari, batez ere defentsan aritzera, eta horrek ondoren ordainagiria ere ekarri dio Javi Zabalari fisikoki. 8 eta 3 aurreratu dira, aipatu dugun moduan Joseba Ezkurdiak erakustaldia eman du, hasieran pare bat 3 tanto eder bikain egin ditu, eta Jokin Altuna naiz eta amaitzen eta erakustaldia ematen hain distiratsu ez ibili, bikain aritu da, oso ongi jakin du norgehiagoka interpretatzen, eta horregatik aurreratu dira 8 eta 3. Hala ere, gero Julen Martijak esango nuke gora egin duela, ez du gaurkoan ere pilotari galdu Etxeberriko atzelariak, baina egia da hasiera horretan nahiko deseroso ikusi dugula, ezin dominatuz, eta gero hasi da 3. 4. kuadroan pilotak hartu eta ezker horman sartzen, eta hor Josebak gehixeago sufritu du, pare bat pilota gainera ezin izan die kolpea tira ere, oso aurrean ipini delako, eta Julenek pilota asko atzeratu duelako, horrelako pare bat izan ditu, eta horregatik hurbildu dira 9 eta 10, baina lehen etenaldira 12 eta 10 emaitzarekin iritsi dira. Hala ere, Zabala eta Martijarentzat albiste ona zen. Albiste ona bai alde batetik, baina bestetik etzen hain albiste ona izan ere. Javi Zabalarentzat badakigu Tolosako Beotibar bezalako pilotalekuak behar bada ez direla hain egokiak. Zabalak joko oso leherkorra egiten du, oso esplosiboa, eta Tolosako Beotibarren Zabala bezalako aurrelariak ez dira eroso sentitzen, pilota gainera erraz gastatu dira hasieran norgehiagoka oso horra izan da, eta norgehiagokaren osagaiak bintzat hasieratik ez zeuden Zabalaren alde, eta horregatik esango nuke lehen etenaldira modu horretan iristea, hau da, bitanturen aldearekin galtzen bakarrik albiste ona zela, baina bigarren zatian nik esango nuke gainera lehenengoan une batean partidatik irten dela, 8 eta 3 horretan jada hasi da, keinu itxusiak eta pilota jaurtitzen, maldizioka, eta hori pilotari batentzat ez da ona, eta are gutxiago Altuna Ezkurdia bezalako bikote baten aurka esperientzia handia dute, norgehiagokak horrela jartzen baldin bazaizkie normalean aurrera erraz eramaten dituzte, eta alde horretatik Javi Zabalak hasiera horretan sufritu du, baina gerora
bere onera etorri denean hobekiago aritu da. Hala ere gero saiatu bada ere ez du lortu bigarren zati horretan, eta bai Altunak eta Ezkurdiak Jokinek tanto ederrak bukatu ditu, oso ongi mugitu du pilota, Julen Martija ere aurrera eta atzera ibili dute, ez diote eroso jokatzen utzi aurreko bi partidetan, Julen Martijak esango nuke eroso jokatu duela oro har Altuna eta Ezkurdiaren aurka, gaurkoan guztiz kontrakoa izan da, asko mugitu behar izan du aurrera eta atzera, eta horrek ere nekea ugaritu dio. 18 eta 11 iritsi dira, bigarren etenaldira, jada markagailuan joan da ziren, oso bideratuta partida, eta aipatu behar da Joseba Ezkurdiak zeinen ongi mantendu duen lerro hori. Eta oso kontutan hartzeko bikotea egin dira, azkenerako 22 eta 18, ez du diote Zabalak eta Martijak buelta ematerik izan markagailuari, Jokinek bikain jokatzen jarraitu du, Zabala eta Martija da amore eman da, zeudela esan daiteke, eta oso kontutan hartzeko bikotea egiten dute Altunak eta Ezkurdiak une honetan. Oker ezpalimanago azken 4 norgehiagokak irabazi egin dituzte, azken 4 norgehiagoka erabakigarri gainera, eta horrek erakusten du partida garrantzitsuetan bikote honek zenolako maila ematen duen, eta ez litzatekela, esango nuke ez litzatekela harritzekoa izango finalean izatea hori bai. Finalerdietan jada beste kontu batzuk izango dira, Joseba Ezkurdiak inolako zalantzari gabe eskertuko du igandean ez jokatu behar izatea, bestela partida karga handiegia zatekeen Josebarentzat, igandean jokatu gero berriro ere datorren astean, ostegunean, hau da, ia astebeteren buruan 3 partida jokatzea ez litzake mesedegarri izango Josebarentzat atzeko kuadro horietan, eta horregatik atseden hartzea funtsezkoa izango da bai beretzat eta bai Jokinentzat. Hauxe beraz esan beharrekoa, bihar gogoratu Jakak eta Iztuetak Larrazabal eta Landaren aurka Amorebi eta Etxanon jokatuko duten binakako txapelketa nagusiko bigarren kanporaketaren analisia izango duzuela, gogoratu hor irabazten duena igandean Zabala eta Martijaren aurka hariko dela, galtzaileak berriz agur esango dio txapelketari. Gogoratu, Altunak eta Ezkurdiak 22, Zabalak eta Martijak 12, Tolosan.